bataiatu du tradizioa, ez du graziarik, ez du gatzik, ez du piperrik, tradizio horrek, eta gero kuriosoa da nola bere bi hilobek bai Juan Josek eta baita Bizentak ere espresio berberara biltzen dute Peru eta Marixeren ipuinengatik, ipuin gatzgabeak. Gauza berbera egiten du, asko zer urte geroago egiten du azkuek ere. Ja klitxia egina dago, hori dana baliogabea da. Eta gauza bada esatea, horrek ez duela esaterako balio. Hori gatzgabea dela, tradizio guzti hori, baina egin behar duena da eskintza bat, formulatu egin behar du bere proiektu literarioa. Eta Peruren hitz horien segidan, ipuin txito eder bat berba neurtu eta soinutu baz kontatuko dio Txomintxok Maixu Joani. Bisaguri buruzko fabula bada. Ez da originala. Abade batek euskaratua dela esaten digu Peru abarkak. Ona litzateke eredu hori nondik aterea den jakitea edo segitzea. Baina kontua da inauguratu duela fabula horrekin gero 19. mendean zehar izango duen jokabide literario baten bidea, hau da fabulistena tartean bi hilobena. Eta bukatzeko nahiko luzatzen ari naiz eta mogel mugarri literarioa dela esateko eta hori baieztatzeko lau kontu aipatuko ditut labur. Lehendabizikoa. Ziklo literario berri bat inauguratzen ari da Mogel. Neoklasizismoak hain oparo man zituen fabulagileena, biloba ere tarteko. Mogelek ezagutzen zituen Samaniego eta Iriarte. Samaniegorekin harremanak ere izan zituen. Ez dakize pentsatuko zuen, garai hartan ez baiziren hain ezagunak Samaniegoren fabula erotikoak ezagutu izan balitu. Baina hori ja beste kontua da. Eta fabularen bidea ekarri nahi zuen euskarara. Eta Inazio Sotelo kritikariak 18. mendeko fabulei buruz dionarekin bat dator Mogelen asmoa. La fábula, que desde siempre fue un instrumento didáctico, se desarrolló ampliamente en el siglo XVIII como género pragmático y de instrucción pública. Florece ahora cuando los escritores se sienten fascinados por los problemas de conducta moral y cuando la teoría literaria apoya y defiende la función didáctica del arte. El género decaerá cuando el público empieza a perder interés por las normas de conducta social y por los tipos sociales en cuanto desviados de esas mismas normas. Eta proposatzen ari zaiguna bete-betean dator Sotelok planteatzen duen bide honetatik. Baina berak bakarrik fabula bat eskintzen digu. Bide bat erakusten ari da, baina fabula bat eskintzen dugu. Bea ez da fabulista. Bigarren kontua. Ahozko eredu literario kaskarrak baztertu nahi ditu. Non? Eta Humboldtek esan bezala 100 saga literario omen zeuden lurraldean. Humboldtek esaten du 100 saga literario zeudela Bizkaian. Bizkaia aipatzen du beriziki. Eta saga literario horien artean esaten du asko eta asko desagertzen ari direla, baina hori nikan bizirik dagoela Peru eta Marixeren saga. Humboldtek harridura eta lilura batez zioen hori. Baina Mogel etzetorren nunbait guztiz bat prusiagaren zuhartasunarekin. Mogelen bidetik, herrixearen euskararen ganako arbuioak erroak botako ditu euskal lurrean. Sabino Arana baino 100 urte lehenago jaio da kaleko euskara zikin kutsatua garbitu naia. Eta euskara garbitu naia. Hirugarren elementu literarioa. Literatura kostumbristaren atarira eraman gaitu Mogelen lanak. Ya está, atarian gaude.
gero detorko dana, ja ulergarria da, Peru Abarkaren argitan. Horra Peru Abarka, Txomin Agirreren Garoako Juan Joanesen aitatzat argenezakena. Edo aita, Joanesen aita, edo aitona, ez dakigu oso ondo. Edariak kalkulatu beharko nituzke. Baina, aita edo aitona dala Peru Abarka Joanesena, hori kontu segurua da. Eta laugarren puntua. Eta azkenik, punturik importanteena nire ustetan. Mogelen helburua, bibesen itxurako dialogo batzuk idaztea baldin bazen ere, ustekabe hutsez, lehendabiziko euskal novela oparitu zigun. Baina ez harritu. Ustekabe hutsez ala gertatu izana. Literaturaren historian asko dira horrelako gertakaria. Gauza bat egin nahi eta gero beste bat egin, konturatu gabe. Baina hitzaldiaren hasiera nioena. Liburu bat garai jakin baten fruitua da. Garai jakin baten espirituak, giroak, pentsamentuak umotutako emaitza. Eta Mogelek Peru Abarka idatzi zuen momentuan novela jaiotzen ari zen guk gaur ezagutzen dugun forma harturik. Eta hortan ere kointzidentzi bat badago historikoki edo historiografikoki. Forma horren, novela forma horren, lehen pausoak oparitu zizkigun Mogelek eta horregatik bakarrikan esker honekoak izan beharko goen duke berarekin. Mila esker, zure txanda da. Pare bat minutu, igual, deskansatuko deu. 2 minutu bakarrik, Hau kantzak ekarri zein dengokuan, baina berria laro gehikua dutuko. Laro gehikua? Ez dira. Laro gehikua dutuko. Beno, orain Jolandak hitz egingo du, gogoratuko dut, Jolanda Arrieta Etxebarrikoa dela, Mogel 13 urtez bizi izan zan herrikoa. Hasiko gara. Bueno. Ni neu nator nire amama zanak eraten zuen moduan, diabloari ere kandela bi jarritarako. Hazen barka data txartu nahi zen. Ustez lehenengo gomida piratorri zanean, bueno, gainera, Pedro, badakit, osa ez zelan izan. Eta, zeugandik, eta afektuak, eta emozioak, eta hortik. Baina nik ez dakit momentu honetan, Peru Abarka eta Mogel da, Jesus, nio beste leku baten nago, beste gauza baten nago,